Arratsalde on segura, txapelketa aitzaki, gaur kantatu nahi nioke herri arreba bati. Nahiz ta etsaiak askotan bi hegalak ebaki, txoriak hegan ta hegan jarraitzen dute mati, gaur zenbakiak zenbaki, seikoak bertsotan daki, ta haien bidez nahi genuke nor garen erabaki. Ta haien bidez nahi genuke nor garen erabaki. Asteburu oro irteten zarete elkarrekin bizikletaz ibiltzera. Joan den asteburuan txirrindulari bat harrapatu zuten bihurgunetik pasatu berri zarete. Bihurgunetan, bihurgunea, dagoen bihurriena, lore sorta bat gogoratzeko, pertsona baten azkena. Nahiz egun hartan askok ipini, titularretan gorena, zeinen aguro ximeltzen diren, loreak ta oroimena. Zeinen aguro ximeltzen diren, loreak ta oroimena. Lehenago ere egin ditugu honelako mila saio, loreak utzi atzean eta esana diegu aio. Hain poetiko ez zaitez jarri, oraingoan Jon arraio, toki askotan gertatzen dira, istripua deitzen zaio. Toki askotan gertatzen dira, istripua deitzen zaio. Barkatu pixkat dramatizatu, egin bada nere hitza, baina sentitzen dudan beldurra, ez da batere murritza. Istripu deitzen diozu baina, igual nahastuta zabiltza. Deskuido batek akabatzen du pertsona baten bizitza. Deskuido batek akabatzen du pertsona baten bizitza. Trampolinetik neronek ere askotan egin det salto. Mendira igo irrista egin, Haien ezen bat zartako. Istripu hauxe istripua da, ta hola hartu beharko. Bestela askotan gure etxetik ez ginake aterako. Bestela askotan gure etxetik ez ginake aterako. Bulegoraino goiz iristera, bultzatzen gaitu enpresak, gure hobiak azkarrak dira, ta desioak expresak. Zenbat pertsona hiltzen dituen, ezin iritsi estresak. Presak jendea hiltzen du baina, gu beti besteren presak. Presak jendea hiltzen du baina, gu beti besteen presak. Besteen presak, presa bihurtu, hara hor zure izena, baino gu biok barruan dugu kirolarien sena. Larunbatean ohean egon, horixe litzake pena. Guk gure martxan jarraitzea da, omenaldirik onena. Guk gure martxan jarraitzea da, omenaldirik onena. Zu Agin pintorea zara, eta Jonek bere etxea margotzeko kontratatu zaitu. Kolorearekin asmatu ezinik, 3 aldiz margotu behar izan duzu etxea. Jon oraindik ez dago konforme. Hemen daude jarririk pareta handiak eta Titan Luxenak poto ugariak, kolore asko dizkik, Jon hire kabiak, fakturaren kolorez pintatuko diat. Tralai, laralai, laralai, pintatuko diat. Lehenik berdearekin, a ze adorea, ondoren granatea, ondoren morea, aldatu izanakin damutu ordea, berriz jarri zaidazu lehengo kolorea. Trialai, laralai, laralai, lehengo kolorea. Hori gogoratzeko diat panorama, beti edukidekik xibarita fama. Ez dezadan egin nik alperreko lana, pintatuko al diat bakoitzetik bana. Larai, lara, lai, lara, lai, bakoitzetik bana. Radio ole jarrita, ibiltzen zera maiz. Beti txistuka hortxe ta umore alaiz. Zu joaterik ez dut, nik desio garaiz. Egia da zurekin enamoratu naiz. Trialai, laralai, laralai, enamoratu naiz. Horregatik etxean nahi du mila paisai. Oi nola esaten dek, zer dek gehi edo gai. Ez zekiat Jon baino, nik hoi ez diat nahi. Kamiseta horrekin pentsatzen nian bai. Tralai, laralai, laralai, pentsatzen nian bai. Lastima joateko zure ariketa. Ez al zaizu gustatu nere kamiseta. Pintatu dena txuriz ta etxera buelta, baina hor utzi zazu zure silueta. Trialai, laralai, laralai, zure silueta. Fandango arin-arin, reggaetoi ta rocka. Aukeratu dunantzat mila estilo mota, nik hanketan egurra, gerrian arroka, dantzatzeko planikan ez zaidazu bota. Eta hirugarrena. Erritmoari eusten saiatu beharko. Baina talentutikan ni hain nabil plako, baina egoskorkeri pixkat dudalako, gogoa jartzea behintzat ez zaigu faltako. Erizainak zarete. Egunero, ordaintzen ez dizkizueten ordu gehigarriak egiten dituzue lanean. Sustrai, Jonek esan dizu gaur bera ez dela gehiago geratuko zuen txanda amaitzen denean. Gelaz gela, atez ate, ibiltzen gara jotake, beti korrika. Erren dabilen, sistemaren parte, ni ez naiz joango aparte, azkena artatu arte. Hori gaixoek maitasunakin ordaintzen didate. Hori gaixoek maitasunakin ordaintzen didate. Hor gabiltza gelaz gela, lan ordu extra itzela, pazientzia infinitua, bagenu bezela, orain arteko epela, bukatu da dena dela. Gaurtik aurrera gure zauriak ikus ditzatela. Gaurtik aurrera gure zauriak ikus ditzatela. Ez al dizut esan jada, zer irabazten den hara, zauria jarri baino lehenago jarrita pomada, greba huelga asanblada, ta ordu estren gaia laga. Erizaintza ez da lanbide bat, bokazio bat da. Erizaintza ez da lanbide bat, bokazio bat da. Krisi hasi zen usaintzen, aurretik dena bikaintzen, baina aspaldi lanean ari gaituzte iraintzen, zauririk ez da orbaintzen, ez badigute ordaintzen. Gizarte honek jakin behar du zaintzaileak zaintzen. Gizarte honek jakin behar du zaintzaileak zaintzen. Zaurian jarrita benda, neure gaixoei ofrenda, egiten diet soilik laneko, murriztuz agenda, zu zure txandan irten da, ta harremanak eten da. Hobeto bizi zintezke baina, jendea hiltzen da. Hobeto bizi zintezke baina, jendea hiltzen da. Nere hainbeste bertute, erakutsiz urtez urte, jakina norbait hiltzen balego, artatuko nuke, gure indarraren truke, elkartu behar genuke, bestela kakaburutik bera egingo digute. Bestela kakaburutik bera egingo digute. Usaina sumatu eta urduri jarri zara. Haur bat izateko nahiak puztuak zaizkit dexente, ta bat harreran hartzea erabaki derrepente. Telefonoak jo digu, urduritasunan menpe, oraintxe gure etxean hartu behar du aterpe. Kotxean sartu gera ta, ze nerbio ta ze neke, gure etxera badator, ez data eta ez epe. Bularrik ez zaigu hazi, sabelik ez zaigu bete, ordu erdin pasa dira, 9 hilabete. Itxarongelan sartu da, eta nik besotan hartu, pauso honen haunditasunaz orduantxe naiz ohartu. Etxera abitu gara, hortako kotxean sartu, usaina etorri arren, ez naiz ezertara ausartu. Etxea etxe berritzat beharko duzu topatu. Berriro kaka usaina dut sakon sakon sumatu. Lurrean etzan dugu ta, sabeltxoa ferekatu, Baina tamalez ez dakit pardel bat nola aldatu. Usaina da, usadio, doa uso izatera, ta ohitu beharko dugu esnera eta purera. 3 urteko haurtxoa, etorri baita gurera, berez pardelik ez dute, baina motel dator bera. Pardela aldatu diot, bueno, gutxi gora bera. Ohartu naiz ipinia, diot atzekoz aurrera. Denontzat zaila da baina, txikitxo ohituko gera. Gu zure usainetara, ta zu gure usainera. Bertsoa da ateraldi, irriparre bat marraztu. Bertsoa da metafora, ileak tentetu laztu, hitzekin larrutan egin. Zigortu eta jolastu, bertsozaleekin bildu, eta bideaz solastu, nahiz eta bertsolaritza txapelketetan ardaztu, zenbakiek ez bezate gure mailarik zehaztu. Bertsoa da poto egin, berriro hasi nahastu, gozatu bertsoez baina, bertsoa zer den ez ahaztu.